maidazu bizia zugeroaren sari lurretikan jaio eta lurrera behar jaitsi ene begia paisajez aseak eta horri goruzaren usteldura hazien sustagari hazien sustagari Ameslariak gara, bai. Araba, Euskal Herri, mundu eta gizarte hobe batekin sinesten dugu. Araba duina, anitza, feminista, berdea, justizia sozialean oinarritua. Finean, araba bizi batekin amesten dugu, eta horretan aritu gara. Eraldaketaren indarrak batu, herrialde osora zabaldu eta txoko guztietara heldu. Eta herrialdearen lidergoaren borrokan bete-betean sartu, hoiek izan ziren, oin 4 urte gure buruari jarri genizkion helburuak. Esan eta izan, pixkanaka baina modu sendoan. EH Bildu Araba osora zabaltzen ari da. Azken mugarria 2019ko udal eta foru hauteskundeetan. Orduan, Arabar Errioxan, EH Bilduk lehen alkatetza eskuratu zuen, Samaniego hain zuzen ere. Sorpresa bat izan zen, harridura eta sinesgaiztasunetik proiektu berriak abian jartzeko ilusioa eta gogora igaro ginen. Une gogorrak ere izan ditugu, batez ere niko kidearen bat-bateko heriotzagatik. Baina lehen eguneko ilusioarekin lanean jarraitzen dugu. Baita Argantzonen ere. Jauzi kualitatiboa izan zen eskualdeko mapa politikoan. Gure ipar orratza galdu gabe, trebiñotarren borrondatea errespetatu behar dute, eta integraziorako bidean atsedenik gabe lanean jarraituko dugu. Guztira, 122 zinegotzi, 12 batzarkide, 11 alkatetza, beste 4 herrietan gobernuan, 6 legebiltzarkide, eta bitan jarraian, pos handia eman zigun Madrilgo Kongresurako ordezkari bat. Herriz-herri lanean jarraitzen dugu, neka ezinak garelako. Gelditu gabe, eta inoiz etxi gabe. Aurrera egiten ari gara. Que desde lo pequeño se pueden hacer grandes cosas y que en Asparrena
estamos haciendo nuestra aportación a la lucha contra el cambio climático y la transición energética. Lo hacemos convencidas de que, en la medida de nuestras posibilidades, podemos poner nuestro granito de arena en un reto que nos incumbe a todas y a todos. Asko dira egindako proposamenak. Akordioetara heltzeko prestutasun osoa dugu eta batez ere soluzioak eta ekimenak mahai gainean jarri ditugu. Pandemian zehar demostratu dugu eta egunez egun merezi dugun Araba eraikitzeko lanean ari gara. Anitzak gara, ausartak ere, eta nola ez, arduratsuak. Esaten duguna egiten dugu, eta dugun onena emateko prest gaude beti. Horregatik, ameslariak bai, baina ametsa egia bihurtzeko prest. Merezi duzun herria egiteko prest. Oso esanguratsu da Araban azken hamarkadetan emandako eraldaketa. Eta ez da kasualitatea. Borroka askoren ondorio izan da, eta baita ere, jende askoren inurri lana eta komunitatea osatzen dugun jende askoren lanari esker. Izan ere Bildu ez da ezer jende guzti hori gabe. Erronkak hor dirau, ez digu inork ezer oparituko, eta lortuko dugun Euskal Errepublika borroka hauen baloreetan oinarrituko da, eta orduan bai. Orduan egingo dugun negar, aurrekoi eskerrak emanez. Tenemos ganas, tenemos estrategia y sobre todo os tenemos a vosotras y a vosotros. Así que aurrera y adelante, aurrera Araba. Eta abuela Galizakoa eta aitona Senegalgoa duen Amurrioko erizaina. Inorenak ez diren seme alabak, ezerezaren jabeak, bakar batezak, menostuak, goseak amorratzen dituenak, bizitzak hiltzen dituenak, izorratuak, berrizorratuak. Eta hala ere, ni naiz, zu zara, gu gara, las nietas de las brujas que no pudisteis quemar, los nietos de los obreros que no pudisteis matar y que echaron de la alcaldía o dejaron sin escaño al Partido Popular. Porque soñamos, pero cuando no nos dejan ni soñar, no les dejamos dormir. Porque tenemos memoria, somos memoria i os senyalamos. Assassins de raons, de vides, que mai no tingueu repòs en cap dels vostres dies i que en la mort us persegueixin les nostres memòries. 10 urteotan geure ahotsa bilatzen, beti besteena entzuten, loak entzen digunari ekintzekin erantzuten. Eta 10 urteren ostean, pandemia baten erdian, eta besti batek dioen gixara, garesti da musu bat orain, eta gorde izan bagenitu doan zirenean. Pero que nadie se confunda, porque sigan ustedes sabiendo que mucho más temprano que tarde se abrirán las grandes alamedas por donde pase la gente libre para construir una sociedad mejor. Gurea delako Grandola Vila Morena, una terra de fraternidade, donde en cada esquina un amigo y en cada rostro igualdade. Hori ginen eta hori gara. Izan ginen ahaztu gabe,
Eten gaitezen oraina baloratzera, geure burua zaintzera, elkar zaintzera. Horretarako, kafe klandestinoak hartu behar baditugu ere. Egiten duguna garelako, eta bakarrik ezin delako, baina lagunekin bai. Egunon eta ongi etorri guztioi. Gaur, EH Bildu Arabako kideok beste mugarri bat jarri nahi dugu bidean. Duela 10 urte, jaio zen egungo Euskal Herria Bildu. Jende askoren lan neka ezinari eta jatorri ezberdineko alderdien elkarpenari esker martxan jarri genuen proiektu hau. Orduz geroztik, pixkanaka gure proiektua gorpuzten ibili gara. Gure komunitatea osatzen aritu gara. Eta gaurkoan, urtarrilean abian jarri genuen prozesu kongresolari amaiera eman nahi diogu Araba mailan. Gure herrialdean 500 lagunetik gora parte hartu dugu burututako 30 herri batzar eta 7 marko nazionaletan. Eta orain, Araba maila politikoa aurkezteko unea iritsi da. Araba irabaztea helburu duen mahai politikoa. Eta helburu horrekin, hauxe da Araba datozen 4 urteotan zuzenduko duen zuzendaritza berrira. Igo daitezela holtzara. Josu Estarrona Elizondo, alternatibako ordezkaria. Iratxe López Aberasturi Sae de Bikuña, Eusko Alkartasunako ordezkaria. Ainize Solaun Mendiguren, Sortuko ordezkaria. Esti Besa Sánchez, Arabar Errioxako ordezkaria. Pablo Ortiz de la Tierra Fernández, Treviñuko ordezkaria. Oyer Martínez de Santos Goiena, Arañanako ordezkaria. Eva López Arroyabe Sae de Mataludana, Arabako Lautadako ordezkaria. Itxaso Etxebarria Astondoa, Gorbeialdeko ordezkaria. Irune Iturbe Errasti, Aiaraldeko ordezkaria. Endika Sae de Adana Fernández de Mendia, Gasteizko arduradun politikoa. Félix González San Vicente, Gasteizko udal taldeko bozeramailea. Fernández de Pinedo, Álvarez de Alcaia, Batzar Nagusietako bozeramailea. Rebeca Martínez de Compañón Remírez, komunikazio arduraduna. Jon Iguezana Ajuriagerra, antolakuntza arduraduna. Ruth Ibisate Díaz Caballero, udalgintza arduraduna. Xabi Goikuria Oiarbide, arlo instituzionaleko arduraduna. Eta Arabako arduradun politikoa den Ibon Sansaturnino burua. Eguerdion guztioi, eta mi esker gaur Arabako mahai politikoari babesa ematea etortzeagatik ekitaldi honetara. Igual hasi aurretik, pare bat aitorpen txiki egingo ditut. Lehenik eta behin, kontatzea. Hamarkada daramatzat militatzen, eta orain arte ataka hau libratzea lortu dut. Lehenengo aldia da atril baten aurrean tokatzen zaidala egotea, eta tira, ikusiko dugu nola ateratzen den. Hori lehenengoa. Errespetua ematen du, Bigarrena, horreko gunean buelta batzuk ematen nahi nintzala pixkat ekitaldi honetan zer kontatu. Kide batek, demonio zintzoa den kide batek, bakizue filtrorik ez daukaten horietakoa, esan zian, Ibon, ez zaite graziosoa izaten saiatu, ez zara graziosoa. Tira, bale, kasu egingo diot. Ondo dago bakoitza bere muga non dituen jakitea. Tira, abia gaitezen. 10 urte igaro dira Bildu jaio zenetik. 10 urteia da, 10 urte baino ez. Luze itxoindako edozein erditze bezala, gure ere, nervioz, ilusioz, itxaropenez eta emozio
nahasketa hunkigarri batez lagunduta etorri zen. Eta jaio zen Bildu. Jaio zen Bildu Arenaleko gaua astezin horretan. Eta edozein jaio berri bezala, begiak zabaldu eta ingurua aztertzen hasi zen. Ibiltzen hasi zen, hasieran lauanketan katamarka. Sortu Euskal Alkartasuna, Alternatiba eta Aralar ziren gure lauankak. Hitz egiten ere ikasi genuen, hizkuntza berri konpartitu bat ikasi genuen, eta gure inguruan genituen tresnak erabiltzen ere ikasi genuen. Instituzioak, gobernuak, kaleak, komunikabideak. Batzuetan baldarrago, gehienetan abilezia handiz. 2017an, orain 4 urte, haurtzaroa gaindituta, hartzek idatzi eta laboak abesten zuen bezala, EH Bilduri ere, gogo eta gorputzaren zilborrestea ebakitzeko garaia heldu zitzaion. Eremu berrietara zabaldu eta esperientzia berriak ezagutu asmoz, EH Bildu subjektu politiko bilakatu zen. Erabakiguneak eraiki, bozeramaletza eta militantzia propioak bildu eta egitasmo politikoa garatzeko bide berriak urratu genituen. Eta heldutasunarekin batera, bestekiko harremanak ezagutzen hasi zen EH Bildu ere. Arnaldok esan ohi duen bezala, polimaitasun politikoaren munduan esperimentatzeko unea ere heldu zaigu. 10 urte hauetan, gizarte justuago bat eraiki eta Euskal Errepublika askea sortzeko bidean lagungarri izateko tresna eraginkor bezala jaio zen EH Bildu, jaio, hazi eta hezi eginda. Eta 10 urte beranduago, gaitasunez eta esperientziaz blaitutako tresna fidagarri eta heldua daukagu eskuartean. Segurtasuna eman eta sinesgarritasuna duen tresna eta proiektu politiko heldua da EH Bildurena. Eta hau, historiaren momentu zehatz honetan oso garrantzitsua da. Sinesgarritasuna izan eta segurtasuna eman. Izan ere, bizi ditugun garaiak ez baitira nolanahikoak. Aldaketa sakonen garaiak bizi ditugu. Orain, 100 urte, Gramscik ederki azaldu zuen bezala, el viejo mundo se muere. El nuevo tarda en aparecer y en ese claroscuro surgen los monstruos. La promesa del bienestar a través de la globalización neoliberal ha fracasado estrepitosamente. Lo vimos en la crisis financiera de 2008 y lo hemos constatado a lo largo de esta pandemia. El gran engaño sobre la capacidad de autorregulación del libre mercado ha quedado en evidencia y sus fervientes defensores en nuestro país, los dirigentes del PNV, también han quedado en evidencia. Teníamos razón y el tiempo nos la ha dado. El modelo neoliberal no solo ha fracasado estrepitosamente, sino que ha llevado a la civilización a los límites de la supervivencia. Cambio climático, invasión y explotación de recursos naturales, privatización de los servicios esenciales, acumulación sin escrúpulos de poder y capital de unos pocos frente a la cada vez mayor precarización de las capas populares. Ya no hay dudas, no existen negacionistas. La civilización en su conjunto se enfrenta a una transformación global. Y eso es bueno, es necesario, es inevitable. Se debe construir un nuevo orden. Este es el claroscuro descrito por Gramsci. En la construcción de ese nuevo orden se libra una batalla global. Ya lo decía Rosa Luxemburgo y ahora lo reformulan pensadores como Slavoj Žižek o Naomi Klein. Socialismo o barbarie, igualdad y justicia o barbarie. Esa es la batalla global que se está disputando en este momento. Aquí, en Araba, también. El capitalismo se reinventa. El autoritarismo se autopostula como alternativa. Y los proyectos emancipadores de izquierda debemos estar a la altura de las circunstancias, ofreciendo un proyecto colectivo con garantías, que dé seguridad a la gente, que despierte la ilusión y fomente la adhesión a la construcción de una sociedad igualitaria, construida sobre el principio de la justicia social. Que recupere la relación de armonía con la naturaleza y el planeta. Teníamos razón cuando decíamos que el sistema neoliberal nos llevaba a la ruina. Tenemos razón cuando decimos que un nuevo orden solo se puede construir sobre una base de igualdad, justicia social y respeto al medio ambiente. Pero con la razón no es suficiente. Hay que construir alternativa, hay que escuchar e implicar a la gente. Es posible, aquí se dan las condiciones, está en nuestras manos. Etxera etorrita, udara honetan bete dira udal eta foru gobernuak osatu zirenetik 2 urte. Legealdi erdia. Orain 2 urte, gobernu horiek osatu zirenean, ohartarazi genuen.
PNV eta PSren arteko koalizioak boterea eskuratzea baino beste helbururik ez zeukala. Nini koalizioa deitu genion, la coalición Nini, ni soberanista ni de izquierda. Koalizio horrek herrialdea paralisira eramango zuela ohartarazi genuen. Indargabe uzten zituela aldaketaren askartzaileak ziren bi gehiengoak. Ezkertzalea eta burujabetzaren aldekoa. Legealdi erdia bete den honetan, esan dezakegu hausnarketa horretan bete-betean asmatu genuela. PNV eta PSE paralisira eraman dute herrialdea. Ez dago egitasmorik, ez dago norabiderik, kudeaketa hutsera, helburu estrategikorik gabeko kudeaketa eskasera dedikatzen da Nini koalizioa. Orduan, hausnarketa hura egiten genuenean, inor gutxik aurreikus zezakeen aurretik zetorkiguna. Gerora, hausnarketa hura tragedia bilakatu da. Gobernuak osatu eta 7 hilabetetara etxean konfinatuta geunden guztiok eta status quoaren defendatzaile sutsuek zibilizazioa bera amildegiaren ertzera eramana zutela agerian geratu zen. Erregea biluzik ageri zen gizarte osoaren aurrean. Orain, bakunazioaren eskutik, zientziaren eskutik, pandemiaren iluntasunean argi izpi bat zabaltzen ari den honetan, uste dugu importantea dela gogoratzea urte luze honetan gertatutakoa. Lehenik eta behin bi oroitzapen. Lehenengoa, pandemian zehar bidean geratu diren 740 arabarrentzat eta euren senide eta lagunentzat. Doakiela hemendik gure besarkadarik beroena. Bigarrena, arabar gizarteak erakutsitako elkartasun eta erantzunkizun mailari. Lehen unetik bertatik ardura erakustaldi bat eman dute arabarrek. Bestetik, pandemiak utzi dizkigun hainbat ikasgai. Lehena, pandemiarekin gizartea sostengatzen duten langile xumeak ikusgarri bilakatu dira bat-batean. Bizitza sostengatzeko ezinbestekoak direla erakutsi dute. Bigarrena, sistema publiko indartsu baten garrantzia agerian geratu da. Osasungintza, hezkuntza, zaintza sistema indartsuak behar ditugu. Eta hirugarrena, kolektibitatearen garrantzia. Bakoitzak egiten duena, besteen mesedetan edo kaltetan doa. Askatasun personalak eta askatasun kolektiboak eskutik elkar lotuta doaz. Ez ditzagun 3 ikasgai horiek ahaztu, etorkizun oparo baten oinarriak izango dira eta. Baina instituzio nagusien jardueraz ere hitz egin nahi du gaurkoan. Gure herrian PNV gobernatzen dituen horietaz. Urte honetan, 3 etxeko lan nagusi zituzten. 3. 1. Pandemia kontrolatzeko eta gainditzeko gizarte eta osasun neurriak abian jartzea, modu argian eta koherentean. 2. Gehien kaltetutako sektoreak erreskatatzeko beharrezkoak ziren neurri ekonomikoak esartzea. Eta 3. Pandemiaren osteko berreraikuntzaren inguruan hausnarketa estrategikoa egitea. 3. Pues ez batean, ez bestean, ez bestean. 3etan kale. Bitartean, hasieratik, EH Bilduk aurrean genuen egoeraren dimentsioaz jabetuta, eskua luzatu zuen 3 esparru horietan modu eraikitzailean laguntzeko. Elkarlana sustatzea izan dugu helburu, gobernutik zein oposizioan. Egoera zailei beti elkarlanean hobeto erantzuten zaiela sinistuta bai gaude. Eta honetan, gertuko instituzioek paper berezia bete behar izan dute herritarren kezken aurrean. Lan eskerga egin behar izan duzue azken urtean zehar EH Bilduko zinegotzi eta alkateak. Lan eskerga eta ordu luze asko lanetan. Gau eta egunez. Herritarrak zaindu eta babesteko. Doakiela, doakizuela, hemendik gure aitorpen eta eskerron zintzo eta beroena. Bejonda izuela. Se ha caído el mito de la buena gestión del PNV. Se han visto superados por la situación.
Y eso, en un ejercicio de empatía, podría ser comprensible. Al fin y al cabo, nos encontramos ante una situación desconocida. Pero lo que no es comprensible es que se hayan negado a contar con la colaboración no de EH Bildu, sino del conjunto de la inteligencia colectiva del país para hacer frente a una situación sin precedentes. En su obsesión por no compartir el liderazgo del país con nadie, lo único que han conseguido es que quede en evidencia la incapacidad de gestión de su modelo. Pero la incapacidad de un gobierno no hace que desaparezcan los enormes retos que tenemos por delante. Al contrario, hace que se vayan acumulando. Y cada vez son más las negras nubes que anuncian tormenta en Araba. La crisis de sectores industriales clave, como la aeronáutica, la automoción, el sector del tubo, las dificultades cada vez mayores del sector primario, el envejecimiento de la sociedad, la despoblación del entorno rural, son solo algunos ejemplos. Tenemos que readecuar rápido nuestro modelo socioeconómico a los nuevos tiempos. Es necesaria una reconversión que encare con decisión el reto climático y se adapte a las nuevas características de la sociedad actual. Hay que transitar de un modelo socioeconómico que lleva años mostrando síntomas de agotamiento a uno nuevo, adecuado a los grandes retos del siglo XXI. En esa transición está en juego el bienestar de las próximas generaciones, de alavesas y alaveses. Es inaplazable. Y esa nueva Araba se debe construir, sin duda, sobre cimientos de igualdad, solidaridad y dignidad. Sobre los cimientos de igualdad, solidaridad y dignidad que están demostrando las luchas obreras de Aernnova, de Mercedes y de tantas empresas. Las luchas de las plantillas de las residencias, de la educación, de la sanidad, hosteleras, pensionistas, movimiento feminista y otros tantos y tantos movimientos populares en lucha. Pero hoy, aquí, en Amurrio, en Aiaraldea, quiero hacer especial referencia a la lucha ejemplar de la plantilla de Tubacex y el conjunto del Eskualde de Aiaraldea. Hoy que la huelga cumple 130 días y a un día de que empiece el primero de los juicios en el Tribunal Superior de Justicia del País Vasco. Vuestra lucha, la lucha de Aiaraldea, es una referencia y un auténtico ejemplo para el conjunto del país. Es impresionante la lección de dignidad y solidaridad que estáis dando desde Aiaraldea. Ikaragarria benetan, hori da bidea, zuekin gaude. Trantsizio sozioekologikoak blaituko duen eraldaketak markatu beharko du hurrengo urteetako agenda. Berriztagarrien zabaltze planifikatua, mugikortasuna, industria, nekazaritza, pertsonen zaintza, sistema publiko indartsua, herritarren arteko eskubide berdintasuna, kontsumo eredu eta ohitura berriak, ondare naturalaren eta kulturalaren babesa eta guzti hori bideragarri egingo duen zerga politika justoa. Elkar lotuta dauden ekosistema baten elementuak baino ez dira. Urteetako politika okerren ondorioz, larriki gaixotuta dagoen ekosistema bat. Politika eta eredu berriak behar dituen ekosistema osatuko bada. Azken urteotan, asko errepikatu dugu, euskal gizartea pandemiak eragindako kolpearen ondoren jaigiko dela. Gaitasuna eta adimen kolektiboa sobera daukagula horretarako. Baina jaikitzearekin batera, norabidea aldatzea ezinbestekoa da. Agortua da merkatu libre globalaren eredua. Aspaldi esan genuen hondamendira eramango gintuela eredu honek, eta egun agerikoa da amildegiaren ertzean orekak egiten dabilela mundua. Hala ere, PNV-ren gobernuek ez ikusiaren egin eta iraganeko ereduei lotuta jarraitzen dute. Azken adibidea, Araban energia berriztagarrien zabalpenaren inguruan piztutako eztabaida. Etekin azkarren bila, enpresa ezberdinak garatu nahi dituzten egitasmoak ugaltzen ari dira egunero herrialdean. Aurreikuspenik gabe, planifikaziorik gabe, goizero, gosaltzeko egitasmo berri bat. Benetan ez dute ezer ikasi urte luze honetan. Merkatua ez da autorregulatzen. Merkatuak dena irensten du muzkin ekonomikoen gurpil zoroan. Instituzioek euren betebeharrari heldu behar diote, zenonaren izenean eta gehiengoaren mesedetan planifikatu. Estrategiak definitu,
adostasunak ehundu, eta planifikatu, planifikatu, eta planifikatu. Eta hori, ederki ulertu dute azken hilabetetan, Arabaren ondare naturalaren defentsan eta arrazoizko trantsizio energetiko baten alde mobilizatu diren herritarrak. Kontrol eta planik gabeko parke eoliko eta soro fotovoltaikoen aurka, Lautadan, Mendialdean, Añanan edo eta Gorbeialdean altxatu diren herritarrak. Benetan, gezurra dirudi trantsizio energetikoa bezalako gai funtsesko, sentsible eta garrantzitsu batetan gauzak horren gaizki egitea. Nahita ere ezin dira gauzak horren gaizki egin. Hala ere, gaurkoan, proposamen zehatz bat luzatu nahi diegu Arabako eragile politiko, sindikal eta sozial guztiei. Herrialdearen etorkizunaren aldeko akordio bat hitzartzeko proposamena luzatu nahi diegu. Trantsizio energetikoa burutzeko ibilbide horri bat adostu dezagun urtebeteko epean. Adostu ditzagun estrategia, plana, helburuak eta mekanismoak. Eta adostu dezagun ere, deskarbonizaziorako gutxieneko akordio hori ez dagoen bitartean, ez zaiola baimenik emango dimensio handiko inongo energia ekoizpen proiekturi. Hoy queremos trasladar una propuesta concreta al conjunto de agentes políticos, sindicales y sociales de Araba. Pongámonos a trabajar para alcanzar un acuerdo por el futuro sostenible del territorio. Acordemos una hoja de ruta compartida para afrontar el reto climático y la transición energética. Acordemos la estrategia, el plan, los objetivos y los mecanismos, y hagámoslo en el plazo de 1 año. Y acordemos también la paralización de cualquier licencia a cualquier proyecto de generación de alta capacidad en tanto no se haya suscrito un acuerdo para lograr la descarbonización de Araba. Posible da, Arabak merezi du, belaunaldi berriek merezi dute. Bukatzen noa, norabidea aldatu beharra dago. Tokian tokiko elkarlan eta ezagutzatik eta norabide berdintzale eraldatzailetik. Hau da, burujabetzatik eta ezkerretik. Burujabetzatik eta ezkerretik soilik garatu daiteke etorkizun oparo bat bermatuko duen eredua. Norabide aldaketa gidatu behar duten oinarri eta printzipioak honezkero hegemonikoak dira Arabako gizartean. Gehiengoak konpartitzen ditu jarrera berdintzaleak, feministak, ekologistak, justizia sozialaren aldekoak. Gakoa, gehiengo sozial horiek boteretu eta hegemonikoak diren gizarte balioak eraikuntzaren gidalerro bilakatzean datza. Preso eta iheslariak Euskal Herriratze bidean urrats geldoak, baina urratsak ematen ari diren garai hauetan, ideia hau ondo jasotzen duen Sarrionaindiaren 85-eko olerki bateko esaldi bat irakurriko dizuet. Gerora, Ruperrek, beti bezala maisuki, kantu bilakatu zuena. Poesiaren gauza galdua da olerkia, kantuaren gauza galdua abestia, eta honela dio esaldiak. Ekin dezagun, harik eta gure aberri eta sasoiaren tankerako hitzak aurkitu arte. Munduarekin, mendearekin, jendearekin nahasteko modukoak. Bilatu ditzagun hitz horiek. Bilatu ditzagun eta jar ditzagun gizarteari segurtasuna eta konfiantza emango dien egitasmo alternatibo eraginkor batetan. Eta bildu ditzagun egitasmo horren inguruan sektore eraldatzaile ahalik eta gehien. Hori da gure buruari jartzen diogun erronka, hurrengo urtei begira. Olatu berdinzale bat eraiki eta gizartearen gaitasunak etorkizun oparo baten eraikuntzaren mesedetan jarri. Horretan jarriko ditugu gure alegin eta indarrak. Irlandesek erabiltzen duten esaldia eguneratuta, heldu da gure eguna, heldu da herritar xumeen eguna. Gora Euskal Errepublika, gora Araba, gora Jaraldea, biba zuek!
Ia, militatziak zer esan nahi da ben? Nire ustez, militantzia bizitza ulertzeko modu bat da. Bai. Bai. Sí. Bai. Ni ere EH Bilduko militantea naiz. Eta zergatik? Eta zergatik? Porque creo que se puede vivir mejor. Claro que sí. Bizi duine gure dodalako Euskal Herrian jaio, bizi eta lan iten dauen guztientzat. Nuestra memoria es antifascista y estamos orgullosos y orgullosas de hacerle frente al fascismo. Nik euskaraz bizi nahiko nuke. Simplea dirudi, baina zaila da gaur egun. Claro que me doy cuenta. En este país no todo va como me gustaría. Irratia piztu besterik ez duzu, edo egunkaria irakurri, edo sare sozialetan murgildu. Zer nolako Euskal Herria utziko diegu datozen belaunaldiei. Gazteok bizi proiektu duin bat garatu ezin izateak amorratzen nau. ¿Cómo no nos vamos a indignar si no hacen más que robar las pensiones a nuestros mayores y echar a la gente a la calle? Eta bitartean, argindarraren prezioa gora eta gora, eta dirua atzitearentzat. Gure planeta sentitzen gabiz. Eta nik beti sinezko lurraren eta bizitzen zaintzan. Yo creo en un país digno, formado por gente libre y feliz. Y creo que en EH Bildu intentamos llevarla a la práctica. Queremos vivir en paz y en libertad. Y no es un capricho, es una necesidad. Duk esango zidan niri, sarriren itzulera ikusiko nuenik, eta presoen gerturatzea. Herri honek bere buruari erronka bota dionean, gauza izugarri handiak lortu izan ditu. Eta nik lorpen horien parte izan nahi dut. Horregatik naiz EH Bilduren kide. Ezberdinak gara bai, baina hori da gure indarra. Guretzat garrantzitsuena ez da bereizten gaituen hori, batzen gaituena baino. Aurrera egitea dagokigu. Gehiago izan, gehiago eta indar gehiagorekin. Más y con más fuerza. Hoixe botere gehiago duguna, baina jendiaren zerbitzura jartzeko. Merezi dugun herria posible da. Es posible. Posible egin behar dugu. Eskuak gurutzaturik geratuko garela, bai zera. Hemen esaten dugun bezala, no es lo que hay. Ameslariani, baliteke, bai. Baina hori da batzen gaituena, ez da? Ez diegula gure ametxei uko egin nahi. Atzo izan zela dirudi bai, baina 10 urte pasa dira. 10 urte baino ez, eta oraindik gelditzen zaiguna. Honek hasi, baino ez du egin. Hurrengo hamarkadari begira jarri gara ja. Herri honek dituen erronkei heltzeko prest gaudelako. Merezi dugun herria egiteko prest gaudelako. Bai, lehen entzun duzue, ameslaria gara. Hala da. Baina nekaezinak ere bai, eta zintzoak ere bai. Egunero dugun honena ematen dugu kalean zein instituzioetan. Horren adibidea, gure legebiltzarreko bozeramailea den Maialen Iriarte dugu. Maialen, zurea da hitza. Egun eta mila esker. Eta lehenik eta behin esan behar dut ohore handia dela niretzat, gaur aurkeztu den Arabako mahai politiko honen aldamenean egotea. Benetan ohore handia. Ohore handia duela 5 urte Euskal Herria Bildura etorri nitzenean aurkitu nituen pertsonak, persona konprometituak, persona borrokalariak, persona langileak, asko erakutsi didatelako bide honetan, asko erakutsi didazuelako bide honetan. Sekulako lana egin duzuelako Araban herri hau, oraindik ere herriago izateko. Eta horregatik da ohore bat gaur, bidaide hauekin bide berri hau hastea. Benetan, bihotz-bihotzez jasotzen dudan ohore bat. Beraz, gorde ditudan musuak eta gorde ditudan besarkadak zuekin guztioekin partekatu nahi ditut, benetan. Eta niretzat ohore bat da Aiaraldean berriz ere egotea.
Hain zuzen ere, Aiaraldea Euskal Herria Bildurentzat aspaldi gure lanaren erdian egon den eskualde bat delako, eta borroka asko egin ditugulako, eta proposamen asko egin ditugulako hain zuzen ere eskualde honek izan dituen eta dituen zailtasunei aurre egiteko. Eta orain ere hemen gaude, eta esaten da, irabazten ez den borroka abandonatzen ez dena dela. Eta guk ez dugu abandonatuko Aiaraldeak duen borroka bakoitza. Eta egun hauetan Tubacex aipatzen da, baina Tubacex bezala beste borroka guztietan egongo gara. Milaka eta milaka langile daude Euskal Herrian une honetan borrokan, beren lanpostuen borrokan, beren duintasunaren borrokan, eta Euskal Herria Bilduk ez ditu borroka horiek abandonatuko, eta ez ditu pertsona horiek abandonatuko. Hain zuzen ere, herria eraikitzeko modu bakarra delako, eta gu herria eraikitzera goazelako, Euskal Herria eraikitzera goazelako, mutilatu gabeko herri bat eraikitzera goazelako, eta horregatik gaur, Iparraldeko gure anai arrebak gogoratu nahi ditut, kantonamenduetarako hauteskundeak egiten ari direlako, eta ziur nagolako haiek ere ezkerretik eta soberanismotik aurrera egingo dutela, eta gero eta indarra handiagoa izango dugula, 7 lurraldez osatutako herri libre bat eraikitzeko. Aiaraldeako langileak izan ditut gogoan, eta esaten dizuedan bezala baita Euskal Herrian egunotan borrokan ari diren beste langile guztiak. Eta azpimarratu nahi nuke horien artean zenbat eta zenbat kasutan emakumeak direla hain zuzen ere zaurgarrien aurkitzen direnak eta egoera zaurgarrienetara abokatzen ditugunak. Guzti horiek ere azpimarratu nahi nituzke eta beraien eguneroko borroka zail hori ere azpimarratu nahi nuke. Baina egun hauetan gainera, Araban, Ebaren bidez edo Kikeren bidez, begira ari naiz Mendikaldeko ekaitzak edo Trebinun ekaitzak egin dituen kalteak edo Arabar Errioxan egin dituenak. Ze garrantzitsua den lehen sektorea egin behar ditugun eraldakuntza guztietarako, ze kasu gutxi egiten diogun lehen sektore horri, ze garrantzitsua den, zenbat lan sortzen duen urteko egun guztietan, ordu guztietan gertutik ezagutzen dut baserrietan eta lurrari eman behar zaion lana, eta azpimarratu nahi nuke egun hauetan ekaitzekin eta sufritu izan dutena. Hoiek ere ez ditugu abandonatuko eta hoiek ere gure aldamenean daude. Ibonek esan du eta halaxe da, hilabete gogorrak pasa ditugu, oso hilabete gogorrak ari gara pasatzen guztiak, ikuspuntu askotatik gainera gogorrak, sekula ezagutu ez dugun egoera bat bizitzen ari garelako. Baina orain herritarren inplikazioagatik eta zientziagatik, eta zenbat aldiz aipatu dugun zientzia eta gero ze gutxi ematen diogun oinarrizko zientziari ez da, baina bai zientziagatik txertoak dauzkagu gure artean eta hasi gara pixkanaka ikusten zurrunbilo beltz honen amaieran argirik ere egon daitekeela. Eta zentzu horretan poztu egin behar dugu eta zentzu horretan indartu egin behar dugu eta poztu berriz ere elkartzen hasi garela eta berriz ere elkarrekin egoteko aukera badaukagula eta izango dugu seguru nago. Baina horretaz aparte orain tokatzen zaiguna da altxatu, jeiki eta etorkizuna eraikitzea. Eta eraikitze horretan eraldatzea datogokigulako. Eta hori guztia egin behar dugu herri ikuspuntu batetatik. Eta herri ikuspuntutatik batetatik egiteak esan nahi du herritarrentzat egin behar dugula, herritarrekin egin behar dugula. Nazkatu xamarra nagoelako beti herritarrak aipatzen ditugunean 4 urtero baino ez ditugulako aipatzen. 4 urterok eta bozka eman diezaguten.
herritarrak gurekin ezpalin badaude, gure borrokatan, gure lanetan, eta guk aurrera eraman behar ditugun erronka horietan guztietan, ez da posible izango herri bat eraikitzea. Herritarrak behar ditugu gugana ekarri eta beraiekin batera egin behar dugu bide hau. Ezinbestekoa da eta ezinbestekoa den hori egi bihurtuko dugu herriz herri, plazaz plaza eta auzoz auzo joango garelako Euskal Herria Bildu azkera eta haunditzera. Decía que hemos pasado unos meses realmente duros, unos meses como no nos podíamos ni imaginar, pero que poco a poco empezamos a ver que, bueno, aparece una luz allá lejos, gracias a la implicación de la ciudadanía, gracias a la ciencia, gracias a las vacunas. Pero ahora nos toca dar pasos muy importantes, nos toca levantarnos y reconstruir, nos toca levantarnos y construir un futuro distinto al que teníamos, y eso tenemos que hacerlo como país, con los hombres y mujeres de este país, que son los protagonistas y las protagonistas para poder hacer este cambio tan necesario que tenemos que hacer para que este país sea distinto al que teníamos, sea un país más justo y un país más digno para todas las mujeres y todos los hombres que vivimos en Euskal Herria. Eta seguru aski tokatuko zaigu gure erosotasun eremua alde batera uztea. Tokatuko zaigu gure segurtasun eremua alde batera uztera. Eta horregatik azkeneko hilabeteotan behin eta berriro hitz egin dugu Europako funtsez adibidez, ezta? Eta hitz egin dugu Europako funtsez uste dugulako beharrezkoak izango direla herri hau altxa eta norabide egokian jartzeko, norabide egokian jarri behar dugulako herri hau. Ezin ditugulako errepikatu azken hilabeteotako krisira ekarri gaituzten akatsak, urte luzetan egin ditugun akatsak, ezin ditugu errepikatu. Norabidea zuzendu egin behar da, eta aprobetxatu egin behar dugu aukera hau ingurumenaren zaintza erdigunean jartzeko, ingurumenaren babesa erdigunean jartzeko, pertsonen zaintza, emakumen zaintza, gizonen zaintza, gure zaintza erdigunean jartzeko, zerbitzu publikoen indartzea erdigunean jartzeko. Horiek guztiak egiteko aprobetxatu behar dugu abagune berri hau. Aprobetxatu dezagun Euskal Herritarrentzako bizitza duinak eskainiko dituen herri bat eraikitzeko. Decía que tendremos que abandonar nuestro confort, esa manera de hacer que a lo mejor en otras ocasiones no habíamos ni siquiera pensado. Y estos últimos meses, durante más de una ocasión, hemos hablado, por ejemplo, de los fondos europeos. Bueno, es verdad, a veces pienso, ¿no?, ¿qué sería si fuéramos un Estado con estos fondos, verdad? Pero no lo somos. No lo somos. Tenemos que trabajar para ser un Estado libre, pero mientras tanto, desde luego, abandonar nuestro confort y trabajar para que este pueblo pueda alcanzar las metas que son necesarias para que todas y todos podamos vivir mejor. No podemos repetir los errores que nos han traído a la situación que hemos vivido durante los últimos meses. Es muy necesario corregir el rumbo, y tenemos que aprovechar esta oportunidad para cambiar el rumbo de este país y hacerlo subrayando la protección y el cuidado de todas las personas, de cada una de las personas. Y para ello es necesario proteger el clima, proteger el medio ambiente, proteger nuestros servicios públicos, reforzarlos. Es necesario que lo hagamos, es imprescindible que lo hagamos, y es imprescindible que lo hagamos con cada uno de nosotras y nosotros. Todos y todas somos importantes en este trabajo. Eta dudarik gabe aukeren eta arriskuen garaia izango da. Aukeren eta arriskuen garaia. Eta Euskal Herria Bildutik argi daukaguna da, hau elkarrekin egin behar dugula. Hau
kolektiboki egin behar dugun zerbait dela. Hau, herri honen inteligentzia kolektiboa erabiliz egin behar dugun zerbait dela. Gure aurrekoek erakutsi ziguten garai zailetan herri honen indarretik urrats handiak eta urrats garrantzitsuak eman zitezkela. Eta hori da orain egin behar duguna ere. Interes kolektiboa erdigunean jarri eta aurrera egin ditugun erronka hoien guztion aurrean. Es tiempo de oportunidades y es tiempo de riesgos. Y desde Euskal Herria Bildu tenemos claro que esos tiempos hay que afrontarlos unidos como país, con visión de país, aprovechando la inteligencia colectiva que tenemos, como lo hicieron los vascos y vascas en tiempos bien difíciles y en tiempos en los que, desde luego, tuvieron que apostar y tuvieron que pelearse y tuvieron que poner en peligro sus vidas, pero lo hicieron y estoy convencida que ahora también seremos capaces de hacerlo y de llevar a Euskal Herria al lugar que se merece, que es una Euskal Herria libre, una Euskal Herria digna y una Euskal Herria justa para todos y para todas. Eta horregatik, herri honek hartu behar duen norabidea herri gisa bultzatzeko eta herri gisa bultzatzeko behar ditugun proiektu horiek denon artean egitea proposatzen dugunez, proposatzen dugu hain zuzen ere erabaki hauek hartzen diren guneetan elkarrekin aritzea, Madrilen adibidez elkarrekin aritzea. Alderdiak, sindikatuak, enpresak, eragileak, eragile sozialak, danak elkarrekin aritzea denok batera. Elkarrekin indartsuagoak garelako, elkarrekin geraezinak garelako, konbentzitu behar dugulako, elkarrekin geraezinak garela, eta elkarrekin gauza handiak lortu ditzakegula. Por eso, es por lo que proponemos elaborar entre todos y todas la dirección que debe tomar este país e impulsar los proyectos que necesita estratégicamente este país en los lugares en los que se toman las decisiones. Y es importante que lo hagamos entre todas y todos, entre todos los partidos, entre todos los agentes sociales, económicos, entre todas las personas que podemos impulsar este país hacia adelante. Es importante que lo hagamos. Eta gainera, ez dugu ahaztu behar, oinarrizko eskubideek atzera egiteko arriskua ere badagoela. Baina Euskal Herria Bilduk hori oso argi daukagula. Euskal Herria Bildun hori oso garbi daukagula. Datozen hilabeteetan lan erreformaz hitz egingo da. Datozen hilabeteetan pentsioez hitz egingo da. Datozen hilabeteetan fiskalitateaz hitz egingo da. Eta herrialde honetako gehiengo oso zabal batek defenditzen ditu horiek guztiak. Eta guk defendituko ditugu horiek guztiak bai erakundeetan eta defendituko ditugu horiek guztiak baita kalean ere. Gure indarra kaleetan ere egongo da horiek guztiak defendatzeko. Eta Euskal Herria Bilduk Madrilen adibidez lortutako akordioak defendituko ditu egi bihurtu daitezen. Eta lan erreforma eta langileak hain zaurgarri bihurtu dituen erreforma hori bertan behera geratu dadin gure indar guztia jarriko dugu. Eta pentsiodunekin egongo gara beraien borrokan, eta gazteekin egongo gara beraien borrokan. Hain zuzen ere, bizitza proiektuak garatzeko zailtasunak dituzten gaztei gure eskua luzatu behar diegulako. Beraiek direlako herri honen gidaritza eramango dutenak, eta beraiei eman behar dizkiegulako baliabideak bizitza justu eta duinak egiteko. Nik sarri askotan aipatzen dut gurea askatasuna dela, baina orain asko ari da jatzen. Batzuk askatasuna hainbeste aldiz aipatzen dutenean askatasunaren kontzeptua. Nik esan nahi dizuet, nik gure askatasuna dela esaten dudanean, esaten dudala herri justu bat eraiki behar dugula guztion artean. Guztiok aukera berdinak izango ditugun herri bat eraiki behar dugula guztion aurrean. Herri duin bat osatu behar dugula guztion artean. Feminismoak toki bat ez, feminismoak zentralidadea izango duen herri bat eraiki behar dugula. Zaintzak erdigunea izango duen herri bat eraiki behar dugula. Herri libre bat eraiki behar dugula guztion aurrean. Horregatik gaur berriro ere esango dizuet, gurea askatasuna da. Eta eskerrik asko guztioi.